Luze gorri dituzu eta zuzinguratuak, zeru ta lurra zeharkatzen duzu eren sugea maltzurra. Gorria dago gaur zerua, erreta berriz itxasoa, gureren suge gaiztoa joan da itxasura edatera. Kukua kantatzen du maiatzean kuku, kuku, ta garagarrilean gelditzen da mutu, kuku, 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 entzuten duzunean kukua abestuz, kuku, kuku, txamponik badaukazu zoriontsu zarazu, kuku, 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 kuku. Buru haundia lapurtu eta ausarta balitza hemen, Lope gizona azaldu zaigu beretzat nahi du Maialen, baina mingainak moztu nituen, berak burua baino lehen mundu guztiak onartu beharko du hemen. Hartzai ausartian orden.